Iñigo ez datorreko. Beste leku baten dago. Lekutan batera, ezin dago. Petxetu dut, hobetu dagoela. Vamos a verle permiso hoy. Bai. Bai, hasiko gara. Bai. Vale, perbiodinez, eta gozen ez dana, bale, arrastian dan hori, eta eskerrik asko urriko osoko bilkura honetara etortzearen, bale? Gai horrenako lehenengo gaizorrendagaz, lehenengo puntuagaz hasiko gara, 2023ko irailaren 13ko ohiko osoko bilkuraren akta onartzea. Aprobación del acta, no egiten euskeraz perderas, ¿vale? Se gusten dos bate Iñaki, ¿vale? Voy haciendo o qué? Euskeraz. ¿Sí? Oso ondo, Iñaki. Oso ondo, txapeldón. Si no tienes algo me dices, ¿vale? Vale. Puntu zuetako. Vale, esan. Ezen gendu azken simioa da izan, ez dugun ikusten ondino zigorren espedientea. Hori azalduteko. Lortu behar dut, bai, apuntatu duzu? Bai, usten dugu akta urrengo pinorako. Bai, edo goitik horretaz puntuara, seguridad mozkezu, igual kuatero bitartez edo horretu zuen dugu. Beste guzti hau? Bai, edertu. Alkatetzaren dekretuen berri motea. Emisa zuen duzu, ez? Lanak ulertzen direz? Bale. Edertu. Hirugarren puntua. Udal eraikin publikoen garbiketaren licitazio esleipena. Licitación de limpieza, de edificios municipales. Hemen udal batzerrako proposamen bat dugu mahai gainean, 2023 uztailaren 20an, Lemoako udaleko idazkari kontroltzaileak txosten bat sinatzen zegoen Lemoako udalaren udal eraikinak hartzeko zerbitzua kontratatzeko. Baliabideak, beharrezkoak eta ez nahikoak direzena adierazteko. Ikusita kontratazio mailak 2023ko irailaren 7ko bileran egindako proposamen honako hau dela, irakurriko dute literalki, limpieza y mantenimiento de impacto SL, da enpresa. Oinarte egon dana eta proposatzen dana jarraitzeko. Diru kopurua 189.193 euro eta 77 zentimo. Gehi, 41.800 eta 28 euro eta 49 zentimo. Besari eta bozkena. Bai? Iñaki, te digo en castellano que igual, ¿no? Vale. Hemen aintzat hartu behar dugu, beharrezkotzat jotzen den dokumentazioa enpresak irudikako epe barruan aurkeztu dagoela, bai? Beraz, proposamen zehatza ekartzen da, lehenengokoa kontratua adjudikatzen, bai? Limpieza y mantenimiento de impacto SRA-ari, aipatutako diru kopurua. Bigarrena ebazpen hau, prozedurazko interesatu nahi jakinaraztea. Errekurtsoak eskainiz, hirugarrena dagokion kontratua sinatzea, enpresagaz, eta hori hau da, hori dagokiguna boskatzea eta bada, bai? Aldeko boskak, aldeko botu, bai? Danok, mane, 10. Bai? Kaien, 10. Bai? Edertu. Laugarren puntua, ute zifu brokoli zehapen prozedurak. Hemen apurtzu bete hau gaia bai komentatu zen, hauz azaldu zen pasadan oiko bilkuran, bai? Orduen, apurtzu bat gauz batzu barriek publiko bai, historia apurtzu bete egitearen, zifu brokoli abek edo uteak garatzen ari den, edo garatzen ari zen momentu honetan ja, baloragintzarako eta garbiketarako zerbitzuan detektatutako hainbet arazo zehaztu ziren txosten baten. Txosten hori alkatetzak agindutzen udal arkitekto teknikoari. Eta hau, ustelaren 10ean egin zen. Hau,
hemen ja batzuk azaldu ziren, zeintzuk ziren arazoa, bideak eta lorategiak ez mantentzea, gero plantillagaz egontako hainbat arazoa, bai, zehaztu ziren. Eta hau, txosten honetan oinarrituta, aholkularitza juridikoak beste txosten bat egiten da. Hau dokumentazio guzti bat ekosko, ez da? Bertan zehazten dena da, lau zehapen espedientea hastea proposatzen da, bai? Arau hauste bi arinak eta bi oso larriak egiteagatik. Enpresak. Hemen, dokumentazioagaz jarraituz, proposamen txostenari erreparatzen badotzaguz, hemen lau zehaztapen prozedura hastea proposatzen da eta justifikatzen da, bai? Hemen apurtzu bete, zehaztapen gehiago emotearen, baldintza teknikoetan agirietan, 9. artikuluan, arau hausteak zehatzak, zehazten direz, 9.2 puntuan zeintzuk izen harinak, 9.3 larriak eta 9.3 garranean oso larriak. Kasu honetan, esan dugu, 2 harinak eta 2 oso larriak. Harinak dira, zehazki, bideak eta lorategiak ez mantentzearen kontu edo izan dugunen. Eta zehazki esaten da, eskatutako bitxienezko ez betetzea zuzenean. Eta hemen bakoitzari identifikatu duen diru kopuruan 1.000 euro. Pentsatu da, finkatu da. Eta larrien kasuen, hau kontu da, plantilla finkoa aldatzeagatik Lemoako udalaren onarpen barik. Ez esaldu barik, galdetu barik, ez adostu barik. Hori izan nola kontemplatzen da baldintza teknikoen agiri horretan. Hemen, diru badago abaniko bat horre izunei dagokiona, eta hemen baloratu dana da 20.000ko izun jartzea, bai? Bakotxare badakigu, enpresako onartzen badau, eta jarraian, errekurtso barik, errekurtsoa aurkeztu barik, eta jarraian ordaintzen badau, 100ko behirapena aukial dagoela, deskuntu aukial dagoela izun horretan. Egia da, ez dagoela dirurik ordaintzeko egindako kaltea, itzela izan da, erri mailan, ez da dirurik, egindan kontua, bat azbesteko, aurreko soko bilkunan onartutako zerbitzu berezi hori ordaintzeko irabiliko zan, bideratuko zan, diru kopurua. Etzeko nabera kontuak egin ez da kaiet, holaren den ajustea eta horrela justifikatzen da diru hori, osagazko berezi hori. Eta hau da, zain dago duguna, onartzea. Oskatuko dugu aldeko boskak? Azten zinen. Osea, ikusten dugula, zuk esan duzu. Guk ikuniko zen izunak asko handiago. Zer ez da baterik posterioa, eta beste poster batzuk dugu. Eta bera egita. Berdiak esan egin. Eta horregaz, betetzen da, urratiko zer beste guztiak. Eta dugu, ez da dirurik hori urrantzeko. Beste guztien, egia da... Izunak asko zan dira. Zerratzea izan da. Itxela. Udalan historia, neketzitan dut historikoa atxerrentza begitzen moduko, adibidez kaltuenak, ere esateko. Bai. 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 Languaren puntua... Barkatu guzgarrena, bai, eskairak eta entaunak. Hemen aibatzea bakarrik kontutzu bali bat. Ez dakite sorteko zeuzat, hain zeuzat da, ez presupuestoak asaziko gara. Bai, ordu gure dozunean, ekarpena, bai, proposamenak eta partekatzeko aukera izan dugu, bai. Eta gero berri txikitzuek, bedela, udalangilea dan eskolako dela eskantea, beste lan batetara, beste ope bat egin ditu da, eta printzipioz, beteko pentsurat dago pentsetako, edo funtzionario en praktikaz izateko horren barruen, atzera bitako da, baina printzipioz ematen da,
posible gara, berak eskatutako klasean dagoela, doa, Laurinako despedida eskolan, eta oso posible dago. Abegabo eskatzeko zein da jarritu beharreko prozedura. Opea izanean, bere momentuan boltza bat geratu zen, opea renditu zeuden guztietaz, bai? Zerrendan, bai, legeak marketan daguna bat, da horrengokoak baina manan deitzea, eta orden joan gara deitzen, pentsitako denborean mondiakie, eta gero esetza jasotzerakoan zepatzuko, esetza hori jasotaure, gehiago batik elanean dauz. Idatziz eskatu jauki esetza hori, eta gero horrengokoak. Eta, bueno, bide honetik gauzela emoten dago. Bai, zeu zentrategunean ofiziala, bai, esan bilatzen. Momentuz, gaur ezin dugu premisiarik emon. Bai, egon bier, kaiet? Badeko guzea ostratzeko. Bueno, hori publikoan, zeu zer, Iñaki, ¿quieres que te aclare algo? Que tengo ganas de empezar algo, pero no me pilla, ¿eh? ¿No? No. Nada. Gracias. Vale, Oli, vale. Cierto, recasco. Claro.